Kaixo, nire super txiki maiteak, zer moduz gauden nahi duzuen bizitza sortzen super sekretuak praktikatzen espero dut baietz. Bizitzan gertatzen zaizkigun egoerak onerako zein txarrerako interpreta ditzakegu. Goazen pentsatzea bizitza guretzako gertatzen dala. Pertsona hobeak izateko, aurrera egiteko eta kontzientzia gehiago hartzeko. Gelditu ikusten bideoa eta ulertuko duzu. Aurrera super txikiak eta super familia. Ezaztu trilogia eder honetan dituzula erreminta guztiak zure bizitza sortzen hasteko. Eta nire web orrian kriston entrenamendua txikitatik erreminta hauek erabiltzeko. Ez galdu denbora. Negatiboan fokatzen banaiz ez dut ezer lortuko. Demagun zerbait galtzen duzula. Jostailu bat, telefonoa, ez dakit edozein gauza, eta ez dagoela zure esku momentu horretan berreskuratzea. Kokatu zaite, zure burua berriro telefonoz hitz egiten, abestiak entzuten, edo denalaka hitz egiten duzuna telefonarekin, edo beste, edo zen txiba galdu baduzu, txibarekin jolasten, eta utzi joaten gero ikusmen hori. Kezkek zer egiten dute, okerrena aurrera tordun ez dugu ezer irabazten. Egin dezakegu azken emaitzan kokatu, topatzen duzula eta ari zarela normal telefonoarekin edo txiba horrekin jolasten. Batzuetan ezin da ezer egin bilatu dezakegu edo ez, baino pentsamendu negatiboak positibo batez ordeztu daiteke. Konfiantzak denarekin laguntzen du. Demagun asko kostatzen zaizula ez ezagunekin hitz egitea edo beste gelako ume berri batekin. Ez esan zure buruari ezin dut, esan nola egin dezaket, eta zure burua erantzunen bila hasiko da. 3 pauso bete beharko dituzu. Lehenengoa, argi eduki zer nahi duzun. Ikasle horrekin hitz egin ahal izatea, hurbiltzea adibidez. Ez jarri bigarren pausoan, oztopoetan arreta, hau da, trabatuko naiz, enatzaio gustatuko, ez jarri zure helburua, berarekin lasai hitz egiten ari zean bisio horretan. 3. Sentitu jada hori egina duzula, pasadala, eta elkarrizketa gai bat bilatu duzu, eta hortaz ari zaretela kontu kontari. Askotan arreta nahi dugu, ezta? Besten arreta, baina arreta 2 modutara erakarri daiteke. Positibotik, negatibotik, arrakastatik, porrotetik. Askotan inbiriak jasoko dituzu arrakastagatik atentzia ematen baduzu. Eta porrotetik atentzia ematen baduzu aldiz, jendeak ez dizu inbiriarik eta lagundingo zaitu, hitz goxoak eukiko ditu, baina ez egin kasurik. Inbiria aurkezten duten pertsona edo lagun horiek autoestima bajua dute eta fokatu beharrean zuk lortu duzu horretan beraiek ere lortu dezaketela, beraien lorpen ezan kokatzen dira eta alderantziz egin behar da. Inbiria jasoko duzu arrakasta kasuan, baino aldi berean aurrera egiten dezu. Hazi egiten zea, pertsona hobean bihurtzen zea, eredu on bat izango zea. Beraz, zuk nola arreta nola eman nahi duzu? Arrakastakin edo porrotakin. Naiz eta porrotakin atentzia ere gustatzen zaigune, baina pentsatu eta saidazu hemen azpian. Aurrera supertxikiak eta superfamilia. Nahi dute eta ikon volumena gorputzek eskatzen dehust, bai, martxa, ban, txiki, ban, buelta da bueltak eman.